Basauritik hasita, berrikuntza nagusiena ja, martxan jarri dugun kakorratz taldea, hau da gantxillo egiteko taldea. Parke Lagun izena jarri dioguna, baina finean zer da, ume jaio berriak edo txiki-txikia dituzten gurasoek, ez duten ez nahi, tabernetan elkartu edo, leku lasaiago bat aukeratu nahi dutenez, parkean ume txikiekin edo gurasoak elkartzeko taldea izango da. Eta gero, Txakur Lagun, nolabait txakurrak paseatzeko taldea, eta nolabait gero galdakaon hasiko da, baina eskualde izaera daukana, Euskal Herriko ondare kulturala ezagutzeko taldea izango da. 15 urte daramatzagu Basaurin, urtetik aurrera ataratzen. Egin behar duguna da euskera kajoi baten itxi beharrean kaleratzea eta euskera Basauriko kaleetan entzutea eta ateratzea gero eta gehiago. Galdakaon 21. edizio izango da urtengoa, sare bat irekita dauen edozein momentutan, beharra sentitzen dugunean praktikan jartzeko ikasten ari garen hori, hor daukagu, ezta? Talde bat eskaintza oso zabalagaz gainera eta disfrutatzen dugun bitartean euskaraz praktikatzeko aukera ezin hobea da.